Zalgunera sartu bezain laster, erlojuari begiratu dio Amaiak. Atletek korrika irten aurretik kronometroari begiratzen dioten bezala. Eta presaka abiatu da eskailera automatikoetara, autoko giltza eskuan oraindik. Eskailerek gorantz daramaten bitartean, lepoa luzatu du, bigarren solairura heldu baino lehen, bertan dagoena ikusi nahiko balu bezala. McDonald's bigarren solairuan dagoela esan dio alabak. Bertan ospatuko dute datorren astean haren urtebetetzea eta enkargua egitera doa. Azkenean amoren eman behar izan du. Alabak askaria McDonald'sen egin naitzuela eskatu zion lehenengo unean, ez etzerantzun bazion ere, ez du indarrik izan bere jarrerari eusteko. Alaba eta biak bakarrik bizi direnetik kostatu egiten zaio honi ez ezaten. Aitarekin joaten dela eta ea berarekin zergatik ez. Ez du galdera horri erantzuteko indar nahikorik. Ez du aitarekin eta haren neska lagunarekin hobeto pasatzen duela entzuteko gogorik. Bigarren solairura heldu denean, alde batera eta bestera begiratu du eta halako batean, eskuinerantz egin duenean, gizon bat aurkitu du bere aurrean geldituta. Altxatuta ditu bikainak eta besoak zabalik. Amaia! Begietara baino barrurago begiratzen diola sentitu du, urrunago. Eta sakontasun horrengatik igarri du aspaldian ikusten ez duen ezaguna dela. Segundo batzuk behar izan ditu ezagutzeko. Xabier? Eskua bekokira eraman du gizonak. Amaia azkeneko ikusi zuenetik zenbat denbora pasatu den kalkulatzeko ahaleginean bezala. Izango dira 10 urte baino gehiago esan du, irribarre argia erakutziz. 15 baino gehiago ere bai erantzun dio Amaiak, burua goiti bera mugituz. Eta zenbaketa zehatzetan sartu da. Inglaterrara ikastera joan zinenetik, ez? Gogoratu dio, aurpegi hartan behin ezagutu zuen Xabier gaztearen arrastoa aurkitu ezinik dabinen bitartean. Berak ezagutu zuen Xabierrek, kremaileraz jositako larruzko jakabeltza janzten zuen neguan zeinudan, eta ez zituen inoiz soinetik kentzen bota militarrak. Horregatik ez du lehen unean ezagutu praka pintzadunak eta mokasinak jantzita dituen gizona. Atz gainetan ileak dituen gizona bihurtu da Xabier. Abuztuaren amaierako gau batez ikusi zuen azkenekoz, duela 15 urte baino gehiago gaztetxean, non bestela. Garai hartan, gaztetxean egoten baitziren gau eta egun. Beti zeukaten bertan, zerekin. Ondo gogoratzen du urtarrileko goiz hotz batean margotu zutela elkarrekin gaztetxeko kanpoaldean okupazioaren ikurra. Prakak pintura beltzez zikindu zituen eta aste oso batean izan zituen belztuta atzazkalak.